Ni Eba naiz, eta nire biografia kontatuko dizuet. 2012ko urriaren 22an Bilbon jaio nintzen. Txikitan, letxoa, beltzarana, lotia, tuna eta potola nintzen. Nire pisua 3 kilo eta 150 kilokoa zen. Altuera 58 zentimetrokoa zen. Lehengo egunetan, jan eta lo egiten nuen. Txikitan Ebare deitzen zidaten. Eta nire izena oso polita zelako aukeratu zuten. Eta handia izten naizenean albaertaria izango naiz.